Gaurko hiru lehenengo irabazleak zuzenean joango dira bertso finalera. Irabazlea txalometroarekin eta apur bat bebaien erabakiarekin osatuko da. Eta, bueno, hasiko gara horrekin, altzatu denok. Eta Maite Sarasola hasiko da. Bai, nire aldiz irudikatu zaitute guazen iluntze bat girotzen. Bai, orduak agurtu agur bat eiteko ideia berriak pentsatzen. Mikroa heldu ezazu beste aukerarik ezan, baina bingo zaitortu behar da egia. Goxo hartzen ditugu horrelako saioak, ta horregatik gaurkoan hain zuzen ere. Zuentzat gorde ditut bertso ederrenak, zuentzat errimatutako hitz jolasak, zuentzat amaiera gabeko agur bat entzun ostean dator, buruko minik gogorrena, putada ere zuentzat da. Haizea uni inguruan, murgilduz iputxien munduan, girien moduan, Bilboren damuan, baina ze hosti eiten duzuan. Ta antropon da bilur joda, mila eta bite hori motan, baina eguenak joka, parranda tragoka, antro ezagun bakarra da doka. Frikia zarela, friki egiagian, bertsoen guztia dakizun memoriaz, janire zuzara bertsolari handia, etorkizun ederrean dituzu begiak, ta etzara nekatzen mila saio edukitare, ta etzara galduko, etzara lokazten, zure sormen horrek lora zaitu bihurtzen. Utzi dazu kontatzen, lehen bertso errondan nintzela, Aixa Kerman Talcedo, oraindik unian zeudela. Utzi dazu kontatzen, nire esaldi hauetan, adin langa igo dela, sariketa honetan, baina zederra izango den itzulera. Bueno, Aixa naiz hau ez dugun miribila, gu gara gaudenok eindaka kapilan, finalista fina, onata abila, holan ezin da joan bat finalan bila. Kerman beti finaletan egon den albeko jetan. Kerman nahi dizugu esan, jende berriari aukera eman, gauzak horrela dira, tez daude horrelaxe, taldatu behar dira, adizki
iritsi den. Ta Alfedo saioaren kartelaren puntaren punta, beti ainalaita kantari. Txiruliruli, nork superau dezake outfit eder hori. Nik ere egin nahi dut Bartraren eraran, bertso erronda iritsi da maieraran. Baina demagun berriz egiten dela ba, berdin da itxoin behar badut amarkada. Finaleko gaban zoragarria da, ta urte hontan ara heltzen ez badaram. Gauza jona egin nahi dut bada ez bada. Gauza jona egin nahi dut bada ez bada. Hauze omen denez azkenengo bertso erronda, errepikatu nahi ben finalean egonda. Zazpikatun txupito mozorro eta konba, helburua ez aldaba pasatzea bomba. Bueno, bazgaitezen atzerantza begiratzen, bestela ez aldu guztiak zentzua galtzen. Barkatu aldez aurretik baldin banaiz pasa, prestatu belarriak ta hartu arnasa. Alfedo, ia adina 3-0, horren jurru eta gaztetxero, bertso errondan dabil urtero, beti gaztea omen da Alfedo. Deustu grisetik datorren bertsolaria, bere Espainetan amurizaren irria. Bertso errondan adinaren limitean dau maite, o maite kutxuna horren deustu barra, o maite kutxuna dakidan bakarra. Saio honetan dugu normal kontsidera genezaken bakarra, ez dakit hori den ona edo txarra, o maite kutxuna. Errez nabaritzen da zein dan leki txarra, leki kendu ezkero gelditzen da txarra. Hitz jokoi segika dugu finalista, zein izango ote da fina edo lista. Aiza pitxin, ez duzu zer egin, hauze espaita miribila, enfin. Paparratera ordez bularra ipini, berala bertxotako Rigoberta Bandini. Batxialen ez dakit horren ondo zauzen, txula bai baina falta zaizu flautu zauzen. Aiza pitxin, ez duzu zer egin, hauze espaita miribila, enfin. Ze albetan zaude, ze albetan zaude, ze albetan zaude, ze albetan zaude. Atxotitzak bihurtu nahi nituzke txiste, gora notxez alegre eta diaz triste. Ikusentzun ikasten nabil bere gizan, leku oro kendu nahi baitiot bizitzan. Ze albetan zaude, ze albetan zaude, eskerrak pike hori geratu den garaiz, iaia pelirroja ere tintatu naiz. Lasai guztia espaita begia begitruk, fondo sakonenean kariñoa dizut. Ze albetan zaude, ze albetan zaude, aizea dator iparraldetik, aiez ondarrukoa da, antizikloia edo borraska, deitzea hobe behar bada. Naiz maja eman azerretzean, ematen baitu ikara, Donostialdean tabernetatik
ere bota dute jada. Baina buen orain astu ditzagun agur luze eta txorra da. Naizta ez eman ona bertxotan, eitera etorri gara, eitera etorri gara. Urrengoa bertxotan, haizea tegeria. Patuaren eraginez, dena maitzen da berez. Patuaren eraginez, agurronek gaitu minez, partitzeko ze interes, bertxorronda gera zaitez. Triste dago Sarasola, txapelketak nole mola. Triste dago Sarasola, bertxorronda zuen etxola. Ez lo kanta ez olerki, Kermanek showta antzerki. Tipo honek finaletan pasatzen zuen ederki. Egun senti, bukatu dela baleki. Triste dago ai Alcedo, ez trigita ez pandero. Triste dago gure Alcedo, retiratu da honezkero. Zirrikituz, zirrikitu, bai aixak bititi ditu. Zirrikituz, zirrikitu, bihotza zaio erdibitu. Bertxorronda amaitzea, hori bai dela delitu. Triste dago aia nire, bertsoak zen norabide. Zelokatz putzuta lore, ez daude hainbeste biden. Triste dago ai arrate, ona zertara nakarte. Haserre dago arrate, friki panda bat zarete. Azken zita zazpikatu, zenbat bihotz mutilatu. Azken zita zazpikatu, zenbat bihotz mutilatu. Oian aiulen barkatu, nola gauden begiratu. Ta txaloak ondo batu, ez gaitezen ondoratu. Zuk txaloak ondo batu, ez gaitezen ondoratu. Zuk txaloak ondo batu, ez gaitezen endoratu. Erronda bideko izbaitun, berriro batuko gaitu. Triste dago Sarasola, txapelketak nole mola. Triste dago aia nire, bertsoak zen norabide. Triste dago gure aixa, lapurtu du ja la kaixa. Triste dago gure Alcedo, ez trikita ez pandero. Triste dago Aiker Mantxo, zartu zara jamatxo. Triste dago gure arrate, ona zertara nakarte. Jada ez daukat gogoan nola hasi zen guzti hau, nola oianan pedradak alaitu dituen hainbat gau. Mozkorren herrimen gaitzak bertso frikien ametsak. Zer geratzen da orain, zer geratzen da orain. Nire lehen bertxorrondatik pasa dira 7 urte. Begirak Alcedo urte kalte egiten dute. Baina ginak zorroztuta edo zer emango nuke lehengo antzokiko juerga baten truke. Hemen txebetiko berdin patxaran kopa batekin gero da mutuko naizen gauzak egin. Baina lanan ezin, barikutan pira egin. Naiz arejen, naiz jejen, parranda zalez oro ta erejen. Igaz kantatu ezkero ezin da inorkegen. Aiz arejen, naz jejen, parranda zalez oro ta erejen. Igaz kantatu ezkero ezin da inorkegen. Ezagutu nuen aiza bat kale kantoian jarrita.
Kriston bertso kutreak kantatzen zituena kaina baten truken. Hemen txepiztu zitzaidan bertxekiko maitasuna, ta hauote da viejuno nostalgikon azken egunan. Unigaraiak abandonatuta, lagun baten dibortzioa, ta bat amada suizidioa. Bilbo emaidazu azken ostegun bat, zarra zara Bilbon, zarra zara Bilbo, la vieja sartu da berriz bertso errondan, hankak lokatzetan maite duguneran, hankak lokatzetan maite duguneran, mozkortzen nauzuetan nahi zaituztetetan. Urrengo agertzetan, Asier Alfredo. Dena amaitzen da, dena amaitzen da, dena amaitzen da, dena amaitzen da zalekoa, muñekoa amaitzen da pentsaera, munduan dena amaitzen da, naizta borobila izan, eternala ez da rotonda. Kamareroa taraizu gaur azkeneko erronda, dena amaitzen da, dena amaitzen da, kontra naturalitzake, ulertze ezeltzea ulertzera, denak duela hasiera, duelako amaiera, Ronaldo Otegik laga, lehendakaritza asmoa, Urkulluk ere utzi du, beste batentzat tronoa, dena amaitzen da, dena amaitzen da, 27 urtetan, gazte borroken espuela, pentsa zera amaitu zaidan, ernaitik botan naukela. Amaitu dira pintadak, gazte prekario ardurak, gero nork lagunduko dit, Facebooken sortzen kontu bat, dena amaitzen da, dena amaitzen da, dena amaitzen da, dena amaitzen da, orain kapitalismoak min gutxiago ematen du, baina hori bai nire greinak nahiko nituzke mantendu. Udalekuak amaitu, ta asperduraren mugan, udaleku barik igual lanera joango naizudan, dena amaitzen da, dena amaitzen da, amaitu zengoen kale, oskorrita orainuntza, amaitu gazte txartela, amaitu lengo gorputza, mundua amaituko da, unibertsoko paisaia, dena amaituko da baina horregongo da, Jon Maia, dena amaitzen da, dena amaitzen da, eta bamaiera ez da drama bat, ta ondo azaldu nadin,
zerbait amaitu behar da, zerbait berria has dadin. Beraz utzi alboan malkota musu zapi, oiukatu gogorta hemen txalo basati. Bertzoz busti dezagun gaur otsailak 7, zer eskadakioke amaiera bati. Bertso erronda eroriko bada, lehen agurretan izango da. Berriak usti du botxoa amaieren, unei jaunak iesita orain Amerikan amaieren. Zentzuzko bertsoak da zentzudun kantuak, debekatuta bertso errondan taren izenean. Delegaritza bat ireki dute elkartean eren, aztuko badira bertsoak, errondaren kontakizunak. Bertso erronda eroriko bada, lehen agurretan izango da. Urte derrau gorriz markatu da amaieren. Ile gorriaren txapelegarria amaieren. Errondakumeak daude nora ezean, alde zarreko karriketan tabeleak egan. Zapaiako zen entzuten dira gaztetxean. Aztuko badira bertsoak, errondaren kontakizunak. Bertso erronda eroriko bada, lehen agurretan izango da. Bertso erronda, prestatu agur bat ta bestekiko luzena. Kantatu kopla bat aztu urteroko zoramena. Epaierik ez da, potoak ta festa, fantasia, giro beroan. Egoazten ez juergan, gaudenean dena ederrago da. Bertso erronda, hau ikasi, aurten laburran. Askatasunak badauka herri honetan etorkizun bat. Bertso errondan, aurten laburran. Askatasunak badauka herri honetan etorkizun bat. Aizaren titi bat agertu daiteke bapatean. Zarratu begiak lasaiago bizitzeko dena. Logikaren kezka tabernontan ez da. Txapelketan beste bide da. Humorez gainezka, alkola eta festa garaipena. Bertso errondan, aurten laburran. Askatasunak badauka herri honetan etorkizun bat. Bertso beltzaren jarraitzaile txistegile. Sormenen etxe baina ezin da egin kale. Bertso errondan, aurten laburran. Askatasunak badauka herri honetan etorkizun bat. Bertso errondan,
aurten laburran, merezi duta eman diezaiogun azken agurra. Bukatu dira agurrak, eta orain ofizioka egingo ditugu zuen bertsoa. Lehenengo altxatu Janire eta Maite. Janire gurasoa eta Maite seme-alaba nerabea zarete. Untzaren azken kontzertura elkarrekin joateko plana egin zenuten aspaldi. Maite, denbora luzez egon zara kontzertuaren zain. Kontzertua hasi denetik, Janire, oihuka, saltoka, dabil. Eta zu lotxa-lotxa eginda zaude lagunen aurrean. Janire gurasoa da, eta Maite seme-alaba nerabea. Untzaren azken kontzertura elkarrekin joateko plana egin zuten aspaldi. Maite, denbora luzez egon da kontzertuaren zain. Kontzertu hasi denetik, Janire, oihuka, saltoka, dabil. Eta Maite, lotxa-lotxa eginda dago lagunen aurrean. Amak prestatu du ondo outfita, praka bakero ta mauka. Antxe hasi da aldapan gora, biba Josun eta aupa. Ta ematen du hildako txakur, bat dagoenean erdi zaunka. Josunek behintzat autotunea, ederto jarrita dauka. Autotunea bakarrik dugu azken aldiontako moda. Bakero batzuk tiro bajua ditut oraintzenik proba. Ze uste duzu hemen saltoka falta dudala ganora. Barkatu alaba baina oraintze bainago aldapan gora. Baina aldapan gabilenean norbait behar da erretira. Garaizta beraz neurtu behar du aldapa bere neurrira. Ibili gura baldin baduzu, aupa esaten ta biba. Mesedez ama, kontzertuan egon kilometro ta erdira. Kilometro erdi errespetatu alditzaket ointa hemen. Baina alaba zertan zabiltza ejem eta ejem. Zune ikusi dut hortze holtzan, inoizkorik ta gertuen. Ez duzu lertzen trikitis horrek zenbat motibatzen nauen. Ama ematen du justo hau dela urtetako mendekua. Egia esan puñeteroa, izaten baita patua. Nahiago nuke dudarik gabe, ta egiten dut tratua. Ia goizero entzuten badut, trikit desafinatua.
benetan zabiz lotza horrekin note zabiltza seguru. Begira zazu gure goera, ta gure testu inguru. Zure aitaren haut antza daukazu eta hainbeste apuru. Desafinatu den gauz bakarra zure genetika dugu. Urrengoak ofizioka, atera aurrera, Aizea eta Kerman. Aizea eta Kerman bi lagun zarete. Bizkaiko bertso finala naiz iragarriko zain egon zarete. Argitaratu zuten sarrerak hartzeko eguna eta ordua. Eta biek eskatu zenuten lanean jai edo klasera ez joatea erabaki zenuten. Zoroan, pare ibili zineten sarrera erosten, bakoitzak bere etxetik. Kontua da, bakoitzak badazpada 6 sarrera hartu dituzuela. Orain, 12 sarrera dituzue, baina inork ez du zuekin joan nahi. Aizea eta Kerman, bi lagun dira. Bizkaiko bertso finala noiz iragarriko zain egon ziren. Argitaratu zuten sarrerak hartzeko eguna eta ordua, eta biek eskatu zuten lanean jai edo klasera ez joatea erabaki zuten. Zoroan pare ibili ziren sarrerak erosten, bakoitza bere etxetik. Kontua da, bakoitzak badazpeda 6 sarrera hartu zituztela. Orain 12 sarrera dituzte, baina inork ez du beraiekin joan nahi. Sarrera denak ziren prezio honekoak, 12 oparitu eiditu jainkoak. Ai baina niretzako ez dira nahikoak, 10 baino gehiago gara albekoak. 10 baino gehiago gara albekoak. Baina oiek etxean gera daitezela, nik pasa nuen eta gau osoa belan, eta tratatu naute friki bat bezala, nik uste nuen lagun asko nituela, nik uste nuen lagun asko nituela. Lagun makarrak uste eta guztiak apaiz, hobe duzu konpondu arazoa garaiz. Ze bakarrik egongo zara bestela maiz, ni Aisaren kartzelan kanpora joango naiz. Ni Aisaren kartzelan kanpora joango naiz. Beti geratzen zara, zu guztiaz salbun, banik Aisan agurran, ez du nahi ez galdun. Orain hartu itzazu,
sarrerak zuk kargu, nik erosi nituen orain bazuk saldu. Nik erosi nituen orain bazuk saldu. Guk sarrerak ospatu bakalau, ta orain ardurarekin engainatu nahi nau. 3 orduko saioa erratu ezkero lau, gaia bezain luzea egingo zaigu hau. Gaia bezain luzea egingo zaigu hau. Bertsolariok gabiltz eta beti berdin, denera puntatu nahi ta askotan ezin, lagunen begiradan esango dut enfin, igual pasatu gara sektaren horrekin. Igual pasatu gara sektaren horrekin. Aiza, pizukide bila aritu zara denbora luzean. Azkenean, iragarki bat jartzea erabaki zenuen. Asierrek berehala idatzi zizun eta elkar ezagutzen ez zenuten arren, 2 aste dira elkarrekin bizitzen hasi zinetela. Aiza, erabakiaz damutzen hasi zara. Aiza, pizukide bila aritu zen denbora luzean. Azkenean, iragarki bat jartzea erabaki zuen. Asierrek berehala idatzi zion eta elkar ezagutzen ez zuten arren, 2 aste dira elkarrekin bizitzen hasi zirela. Aiza, erabakiaz damutzen hasi da. Bere gelatzat hartu duian nire gelan, ta ikusi salako hautzaren nibelan. Baina Alcedo jakin ezazu onenan, aukera txarrenetan onena zinela. Nik ondo idatzi nuen erredakzioa, barruan indarra daukat eta pasioa. Orain zure gelantan ai obsesioa, defendatzen dudala okupazioa. Ja iragartzen ditut momentu ilunak, hemen behar ditugu arauak zurrunak. Naizta batera pasa datozen egunak, pixukideak gara eta ez lagunak. Pegak jartzen dituzu beti aidanean, aurpegia hain luze eta marmarrean. Laguna izan nahi dut hortako lanean, baitxaron konfiantza hartzen dudanean. Konfiantza hartuta beste horren beste gaitz, burua bombo bat lez ipintzen dit tamaiz. Maleta egiteko ondik nabil garaiz, azkenean neure etxetik neu joan beharko naiz.
joango zarela ta ez dago hain txarto. Zuri esan beharko ba eskerrik asko, etxea txikia da gainera asako, sofan leku gehiago orduan niretzako. Altzatu denok. Orain jolas batera arituko gara. Guk 6 kanta jarriko ditugu eta jarraian nahi duenak kanta horri bertso bat bota behar dio. Nik perreoa entzun orduko, altxatu naiz afanean, kanta bat jarri gai jartzaileak, eta bere esanean. Ze perreatu daiteke berez, edo zein doinun gainean, tuerkin klasetan apuntatu naiz, eta banabil lanean. Erakutsiko dizuet lasai, neuk ikasten dudanean. Larai, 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 neuk ikasten dudanean. Kanta hau entzun dut eta gauza asko buruen, nire Spotify eta baita nire helburuen. Ontze ezan behar dut nik inoizko seguruen. Queremos ir a mesa hori sentitzen dut gertuen, ikastola katoliko baten ikasi nuen.
nondik gertu pasa ohi diren, gauzek larritu ohi nabe, adibide bat euskararena, daukaguna parez pare, oldarraldi bat lege injusto, ugari alderik alde, ta batzuentzat hau bizitzea, antza ez dugu hain grabe, gauzak ez dira horrela baina, gauzak horrela daude. Asier triki pandero beraren ospean, batzutan onerako bestetan kaltean. Aitortu beharko dut erronda partean, beti enagoela ainera askean. Aitortu beharko dut erronda partean, hau entzuten dudala intimitatea. Ça va bonsoir, je m'appelle Monsieur Lefebvre, je ne viens pas de Paris, mais j'ai des oiseaux dans la tête. Barbie, check, microphone check, o sea, ma fucking MC, tako behar dana dauket, show some respect. Mikrofonoa atzeba, panorama aldatzeta, gulitan selekta, gehiago txak gutxi gorrak gehiago ez dute bazte. Ikusi duzun eta ez dakit, nik ze kanta den hau aran, agian kerman ni laguntzera, zu etorri behar zara. Baina botako dut nik zertxo bait, zerbait botatzea badan, zazpikatu nik rapa entzuten, pasatu izan dut gaban. Baina botako dut zertxo bait, zerbait bota behar badan, gora raperu, gora aldezala, ta gora erlantziztalan, ta gora erlantziztalan.
Aurrekoa zen nire kantua, ta haizeak ostu txaka. Honek ez dauka ez letra izen, beraz bertxotako kaka. Baina ritmoa ederra zeukan, pixkanaka, pixkanaka. Rapeatzeko base ederra izan alda pa-pa-pa-pa. Ta finalera pasatzen banaiz kantatuko dizuet rapa. Larai, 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 kantatuko dizuet rapa. Altxatu Aiza eta Maite. Zuk Maite, hitz sekretu bat asmatu beharko duzu. Bai ez erantzuna duten galderak eginez. Beraz, eman buelta. Oiana barrez dabilta ni beldurtuta. Lasai ezin baduzu harik eta buka. Objektua pertsona zer da gauza hori. Pertsona bat da eta jakingo zu ongi. Erronda biden dagota da ezaguna. Ez dago hemen tanik ez dut laguna. Baina ezaguna aldatat dakit izena. Zuk baitanik erdizka hori da problema. Joba baldin badakit deustukoa izango da. Ez duztuzte jozazu Euskal Herrian gora. Euskal Herrikoa ez da izango orduan. Baita azken aldian dau moduan. Bertsolari, artista edo politiko. Artista izango da berau betiko. Artista, abeslari edo beste zerbait. Abeslaria izan da azkenean nolabait. Eta hori entzuten da gaur egun asko. Azken aldian jarri digute asako. Ta agertu ote da gure kanta hoietan. Ez nik ez dut nahi jarri kanta hori bertan. Beraz Gorka Urbizuia deskartatutan. Baita jarrai ezazu oinarte moduran. Bizkaia, Gipuzkoa edondik arago. Ez daukat ideiarik ta ez diot gehiago. Rapa, popa edo trapa zer eiten du honek. Ni harritu naute honek doinu arraro beltzek. Bueno, ja ni galdu naiz eta eman pizka. Korrika ezaguna eingo da artista. Aurtengo korrikako sortzailea alda. Baita zu kor jarraitu eta gehiago galda. Beraz hau mursego da ta horrela listo. Baizu ibili zara asmatzen hain Kristo. Orain, altxatu Janire eta Aizea.
Zuk, Aizea, hitz sekretu bat asmatu behar duzu. Janire, bai ez erantzuna duten galderak eginez, beraz, eman bultu. Vale, listo. Ez aldituzu egin galdera gehiegi. Nahi nituen bi ahots, iritzita begi. Seguru ote zaude ezagutzen duzu. Nik oso argi daukat zalantzan zabizzu. Orduan da objektu edo pertsonaia. Pertsonaia da eta hartzazuzuk gaia. Bertsolaria espada ez dut ezagutzen. Bertsoa ez denak zaituzu beldurtzen. Tematika segituz da gorka urbizu. Beste tematika bat hartu dagokizu. Ba orduan azaldu zein da tematika. Inauteriak dira ta ez da korrika. Joan beharkoak naiz ni Tolosaldera. Hobeto joan zaitez Nafarroan bera. Nafarroan berantza, ai baina norantza. Nafarroan da beste denanik zalantza. Pertsonaiaren bat dauala Nafarroan. Lantzen inauteriak dira oingo aroan. Bai, baina zer dago hor inauterietan. Lantzeko inauteriak janire benetan. Ba orduan izango dugu mozorroa. Mozorroa janzten du ez da hartz zorroa. Hartz bat okurrituta etortzen zait jogi. Baina inauteritan gaude zabiltz ongi. Barkatu nik ez daukat kultura orokorra. Ziripot dugu bere laguna ta horra. Deitu nazazu baina naiz oso inkulta. Ai kantatu duzu baizuk, ai zapotxin. Horren jarraipena da ez dago zer egin. Errimatzen du eta zuk errima egin. Rima piloa daude harin gordin ta fin. Ez dia potxin lastana zuk biak bat egin. Benetan esaten dut nau oso galduta. Ez dia zuk, ez dia espainolez hitz hori hartuta. Bale oso galduta baina da mielotxin. Bukatzeko altxatu German eta Asier, zu buelta eman, eta baiez talderekin pertsonaia asmatu beharko duzu.
Bisua aurretik ni oso txarra naiz. Baurea konpontzeko bazabiltza garaiz. Nire herrikoa da edo urrutikoa. Espero dut ez dela zure herrikoa. Zer gertatzen zaizu ba, zuportukoekin. Arazo bat zenuke ideologiarekin. Bueno, Bizkaitarra bera izango da. Nik behintzat nahiago dut hemendik kanpora. Peninsula barruan edota kanpoan. Zehaztu peninsula bazpare gaurkoan. Peninsula bat dugu Europa osoan. Nik europearra denik ez diot gaurkoan. Orduan joango gara, hor Asiarantza. Nik segituko nuke pixka bat arrantza. Asiatik jarraituz, Estatu Batuak. Ez... Mundu osokoak dira bere pekatuak. Mundu osokoa bada, jangoinkoa dugu. Sin más pixkat nastea soilik nuen helburu. Mundu osoan dagota, hain dugu hain txarra. Amerikan segitu ona zen bakarra. Ipar Amerikara edota egoa. Leku honetan dago, askotan beroa. Erta Amerika dugu orduan lekua. Pertsona bat da eta egin mendekua. Estatu Batuetan ta presidentea. Bai honek ere daukatu peatentea. Azenario forman dauka aurpegia. Ni hile gorria naizta ez da egia. Donald Trump da izena, gaizkile aparta. Ez duzu asmatu, altzedondu marka. Orduan oraingoan bide batez Biden. Zuk Biden esango dut, nik esaten ez den. Politika utzita guazen musikara. Ez alzedo etzazu politika laga. Pista horrekin uste dut dela Argentina. Atzeko laukotea ze laukote fina. Fasismo modernoa ta bere izena. Gibela minbiziaz ez aldu gizena. Mieli, ez, bai, miel, ez. Milei du abizena, edota izena. Bai asmatu duzu mielotxinetzena. Puntu erantzunetan zarete. Zuetariko bakoitzak puntua jarriko dio aldokoari, eta honek bertsoa bukatuko du. Puntu erantzunak. Germanetik hasita, aldokoari.
Miel hotxin edo milei zer duzu nahiago. Biak gaizkile dira, zeinta okerrago, janire ez bezala lantzen egonanago, ta mielotxin arrastiz hori ere akabo. Niri bilata gero sekusidadea. Hemen ikusi dena da nahiko grabea. Hau kusidade eta goian altarea, baina isa ez da ezer rumore gabea. Hautatu behar duzu Donosti edo Bilbo. Beti gabiltza berdin eta azetimo, baina nik sustrai batzuk badauzkat ta irmo, ondarro aukeratuko dut beti egingo. Ja nire aitor zazu Bilbo ze polita. Oso txarto zabiltza lagunak txikita, naizta gaurko honetan bertan dugun zita, munduko ederrena da beti Gernika. Kultura orokorrean zu nola zabiltza. Sarri komplikatzen duta maitek bizitza, kultura orokorra da tunel horren grisa, baina aleginean oraindik gabiltza. Zerraro saionetan albeko bakarra, Zerraro sala sola, beti hain makarra. Naiztan bakarra naizen ez naiz horren txarra, ta finalean ere emango dut garra. Altxatu zeirak? Vale. Egoera bat jarriko dizuet eta zuen roletik erantzun beharko dizuet. Zuek zeirak maitasun aholkulariak zarete. Maitasun aholkulariak. Bakoitzak ordea estilo propioa du aholkuak emateko. Izenik ezin da esan, baina bada publikoan pertsona bat maitasun aholku eske duzuena. Janire, zu, 4 aldiz ezkondu zara, eta 4 banatu zara. Maite, zu Virginia zara. Aizea, 16 urtetatik bikote berdinarekin daramazu. Kermanek, 5 seme alabako familia ugaria bateko gurasoa da. Aizak polimaitasuna praktikatzen du. Eta Asierren harreman luzeena 3 hilabetetakoa izan da. Vale. Zuek zeirak maitasun aholkulariak zarete. Bakoitzak ordea estilo propioa du aholkuak emateko. Izenik ezin da esan, baina bada publikoan pertsona bat maitasun aholku eske duzuena. Janire, zu 4 aldiz ezkondu zara, eta 4 banatu zara. Maite, zu Virginia zara. Aizeak, 16 urtetatik bikote berdinarekin daramazu.
Kerman, aldiz, 5 seme-alabako familia ugaria bateko guraso zara. Isaac, polimaitasuna praktikatzen du, eta Asierren harreman luzeena 3 hilabetekoa izan da. Existitzen ote da olako gauzarik, jainkoa baino gauza morbosoagorik, larai, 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 morbosoagorik. Aberasteko eskondu behar zara, en fin, separación de bienes ez sekula egin, larai, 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 ez sekula egin. Onena hau da eta nien abil oker, malo conocido que bueno por conocer, larai, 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 bueno por conocer. Dramoiak kudeatzen hainbeste denbora, baina ere oroitu gehiago beto da, larai, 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 gehiago beto da. Harrituko zinak eta zinak deketen, 3 hilabetetan zer egin daiteken, larai, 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 zer egin daiteken. Zinateketen aditz taula osoa, Alfedo hori ez da izan morbosoa, larai, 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 izan morbosoa. Bat dibortzioan bestea bikoteak aldatzen, bizitza pasatuko dute errezatzen, larai, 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 dute errezatzen. Mujer florero izaten nabil ni gustora, feminismo edo hori pobreentzako da, larai, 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 pobreentzako da. Ezagutzen dut beren alde lodi mehar, ta zer gustatzen zaidan ez diot esan behar, larai, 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 larai. Zertarako etiketa, marroi eta pike, ni guzti hauekin nabil, teurek ez dakite, larai, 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 teurek ez dakite. 7 hilabetetan 2 hasiera maiz, dopamina dosien jonki bihurtu naiz, larai, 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 jonki bihurtu naiz. Nik 5 seme-alaba hasi baikinen behin, bide batez lekuan daukagu Opus Dei, larai, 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 daukagu Opus Dei. Hemen beharri dute jainkoaren hitza, berez guztiok joan nahi dugu amisa, larai, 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 nahi dugu amisa. Publikoko eskondu zaitez ni gaztira, 5. joango da la benzida, larai, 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 Aholku honik ez dut berez barkatu, ez banaiz inoiz bera ustera ausartu, larai, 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 ustera ausartu. Ta hasten zarenean apur bat sentitzen, berez lagunak ez dira existitzen, larai, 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 ez dira existitzen.
Jonire harremanak ondo pentsatuara, bertzo finala baino laburragoa da. Larai, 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 laburragoa da. Bukatzeko hemen denek dugunan nahiago, etiketa gutxiago eta sexu gehiago. Larai, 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 eta sexu gehiago. Bukatzeko altxatu denak berriro. Gogoratu txalometro bat dugula publiko artean ezkutatuta. Beraz, zuek publikoak finalera pasatzera merezi duenari indartsuago txalotu beharko diozue, eta zuek bertsolariak zergaitik egon behar zareten zazpikatuko finalean azaldu beharko duzue kopla batean. Gogoratu txalometro bat dugula publiko artean ezkutatuta. Beraz, zuek finalera pasatzera merezi duenari indartsu txalokatu beharko diozue, eta zuek zergaitik egon behar zareten zazpikatuko finalean azaldu beharko duzue kopla batean. Ordu honetan lana du Maitek berezko, finalera joateko ondo eta fresko, bada espada eskatu ditut bi ordezko. Finalean espanau dugu zuen kulpa, beraz benga txaloei oinatara punta, mielo txinek utzi nau traumatizatuta. Maite nauen jendea bada hemen berez, eixue txalo asko nigatik mesedez, final bat nahi dut nikai, eta besterik ez. Berdin da egin dugun hemen lan txukuna, ja aspertuta dago lanean viejuna, oparitu idazue azken osteguna. Aixatak erman nire eskutik helduta, zuengatik nigatik eingo dut burruka, final legendario bat merezi duguta. Ai, Unai Mendiburu txapeldun kompleto, ezin da errondarik Unairik gabeko, tan nork ezagutzen du nik baino hobeto. Bale, hain parekatuak egon dira txaloak, oraindik ez dugula ondo erabaki zein izan duen irabazlea. Orduan, gogoratuko dutzuet hurrengo txaiaren 21 dagoela hurrengo bertso erronda, bigarren saioa, eta gero ja finalera pasatuko gara. Musika jarriko dugu bitartean, epaiak erabakitzen duen bitartean. Eskerrik asko benetan guztioi, eta orain esango dut. Aukera ditu dituzteia. Epaimaiari kostatu zaio pixka bat hiru erabakitzea edo hiru aukeratzea, orduan 4 pasako dira finalera jarraian.
Vale, igual, hasiko naiz gazteagotik. Eta gero ja, pues, nagusienera. Gazteena Maite Sarasola da. Beraz, badakizue nortzuk zareten beste hirurak ez? 3 jubilatuak, ja, azken urtea bertso errondan, eta Aixa Intxausti, Asier Alcedo eta Kerman Díaz pasako dira finalera Maiterekin batera. Eskerrik asko guztioi eta gogoratu otsailak 21 biran egongo dela hurrengo saioa eta 7 martxoaren 7an finala.